879. Zenbaki bada kopuru bat izan zitekeen edozein kopuru, baina da azkeneko 2 egunetan Gibraltarko itsasartean erreskatatu behar izan dituzten pertsonen kopuru. Ia 1000 lagun joanak itxasoaren pasean, beren goz eta beren beharrak nahi gisa ezin asean. Naiz kopuru ez mintzatzen garen matematiken antzean, zer geratzen da kopuru hoien ondokoa kontatzean. Bizi osoak dauzkagulako zenbaki horren atzean. Beren herritan izango zuten ezin bizi eta gaitzik, bestela inork ez du pasako eta itxasoko gatzik. Beren herriak utziko ditu 11 jende ikasik, lehenbizi 10 gero 100 eta gero 1000 kasik. Galdera ez da nora doazen, zergatik doazen baizik. Libian zenbat jende den hila, ahaztu egin zaigun jada. Aipa dezagun Etiopia, Algeria eta Sahara. Itxasartean bueltaka dabil halako jende hilara, eta beraiek ailegatzea leku duin batetara. Matematika kontua baino eskubide kontua da.